Arratsaldeko 7:49 minutu, erraz, 22:08 irabazi diete Zabalak eta Mari Ezkurrenak, Elordi eta Albizuri, Masters nagusiko, ligaskako, laugarren jardunaldiko, bigarren partidan, Zumbillan. 22:08, inongo misterio hori gabeko partida, gogoratuko du Elordik eta Albizuk aurreko jardunaldian Jaka eta Zabaletaren aurka ezustekoa eman zutela, Zabalak eta Mari Ezkurrenak aurreko astean ez zuten jokatu, orain 2 aste jokatu zuten Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak Ezkurdia eta Iztuetaren aurka Elizondon, eta bertan garaipen erraza erosoa 22 eta lauko emaitzarekin. Zabala aurrekoan, berragertu zen aspaldiko partez Gasteizen, Amazuria torneoko finalerdietan, bertan ez zuen bere irudirik onena eman, ez da gutxiagorik ere, Zabaleta ere oso kamuts eta galtzaile ikusi genuen, gaurkoa baina, gaur estreinatu da Mastersean eta erakustaldi aparta eman du, baina bere atzelariak are handiagoa. Zabalak, zalantzak bazeuden oski, Javi Zabalarekin, ea zer moduz egongo ote zen gaurko norgehiagoka honetarako, aurrekoan Altuna eta Rezustaren aurka ikeragarri sufritu zuten biek ala biek, naiz eta partida hasieran ongi sartu ziren gerora Altuna eta Rezusta askoz ere gehiago izan ziren, baina ez soilik askoz ere gehiago izan, bai Zabala eta bai Zabaleta biak oso deseroso ikusten genituen, erasoan ezin eraginkortasunik izan, defentsan ezinean, eta gaurkoan berriz guztiz kontrakoa, gaurkoan haizea alde zuela jokatu du Javi Zabalak, eta lehen da biziko tantotik oso erasokor ikusi dugu, berak ere noski hasieratik sentsazio onak izan nahiko zituen, eta zer hobe ez, partida ongi hastea baino eta alaxe hasi du, 2 eta huts, 7-1 aurreratu dira, 12-2 iritsi dira, eta protagonista bat, lehen esan dugu bezala, Jon Mari Ezkurrena. Amazuria torneoa irabaztetik dator, Gasteizen herenegun jokatu zuen finala, atzo soilik hartu zuen atseden, eta gaur begira zen olako freskotasunarekin jokatu duen egia esan, sekulako uda egiten ari da, jada badira uda batzuk Jon Mari Ezkurrena erakustaldi da bilena, ez baita bakarrik daukan joa eta duen indarra, baizik eta gero defenditzen kantxan ze erra zibiltzen den ikusgarria da benetan Mari Ezkurrena kantxan ikustea, eta gaurkoan Zumbillara hurbildu direnek ere gozatuko zuten inolako zalantzarik gabe. Eta haizea alde edukita, noski Javi Zabala aurrean jaun eta jabe, erritmoa inposatzen, Elordi erabat defentsan behartzen, eta Aitor Elordik, al izan duena egin du. Jon Ander Albizuk, naiz eta pilota batzu galdu dituen, nik ez nuke esango partida txarra egin duenik, hau da, 22-8ko emaitza bat ikusten denean ez, pentsatzen da, urdinek sekulako erakustaldi eman dute, alaxe izan da, eta gorriak oso gaizki aritu dira. Bai, pilota galdu dituzen oski, askotan behartuta eta nekatuta eta aurkariek ezarritako erritmo horrengatik, baina bestalde Jon Ander Albizuk ere tanto ederrak egin ditu. Jon Mari Ezkurrenari ez askotan, baina batzuetan bizkarra ere erakutsi dio, eta hori batez ere bigarren zatian, izan da 18 eta 4 aurreratu dira Zabala eta Mari Ezkurrena, erabat partida utxia zegoen, etzen inondik inora ere bueltarik ikusten, eta ez da izan, noski. Baina azken zati horretan, bai, Jon Ander Albizu abur bat askeago ikusi dugula, ez? Jon Mari Ezkurrenari ere, pare bat pilota ezker horman sartu dizkio, frontisa ere ongi baliatu du, baina ja da ordurako berandu zen, Elordik ere pare bat tanto egin ditu, baina azken zatian soilik jokatzen baduzu oso zaila da, ez? Irabaztea eta are gehiago alako bikote baten aurka, alako erritmoa batez ere ezartzen duen bikote baten aurka. Azkenerako 22-8 amaitu da partida, honen bestez 3. puntua eskuratu dute Zabalak eta Mari Ezkurrenak, Zabalak gaur estrenatu da, aurreko 2 puntuak Peio Etxeberriak eskuratu zituen, eta bikote honeko oso itxura ona du. Bikote oso indartsua da, partida gehienetan erritmoa ezarriko dute hauek, eta benetan galanki kostatu behartzaie aurkariei, eta gaurkoan Elordi eta Albizuri kostatu zaie ikeragarri, eta ondorioz lehengo astean irabaztea lortu zuten, baina aste honetan aurkariak askoz ere gehiago izan dira. Gogoratu, Zabalak eta Mari Ezkurrenak 22, Elordik eta Albizuk 8, Zumbillan.